zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max barne, hilean 45 € ordainduta. Kontratatu 17:40 dendetan eta euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Hezkuntza publikoko irakasleen haserrea ez da itzali, aitzitik mobilizazio batetik bestera nabari da gero eta jende gehiago bat egiten ari dela sindikatuen deialdiarekin eta aldarrikapenekin. Gaur ikasturteko bigarren greba eguna egin dute Nafarroako irakasleek, LAB, Estelas, ELA, Comisiones Obreras, UGT, ANFE eta AFABNA sindikatuek deituta eta orain arteko jendetsuena izan dela adierazi dute antolatzaileek. Ikusten ari garena, bai ikastetxetan gertatu dena eta bai orain kalean ikusten alduguna, bada aurreko mobilizazioaren datuak gainditu behar ditugula gaurkoan. Eta hori noski oso pozgarria da guretzat, ze adierazten duena da hau gora doala eta ez behera, orduan itxaropentsu. Donostiako administrazioarekiko auzietako bat zenbakiko epaitegiak bertan bera utzi zuen aurreko astean kabiak Gipuzkoako Foru Aldundiko erakunde autonomoak egoitzetako langileentzako 54 plaza betetzeko egindako deialdia. Astearte honetan Aldundiak epaiaren aurkako helegitea aurkeztuko duela iragarri du. Nazioartean, Beitelaikako eraikin bati egin dio eraso Israelgo armadak gaur goizean, erasoan gutxienez 109 lagun hil dituztela adierazi du eskualdeko Al-Auda ospitaleak. Zenbait hedabidek zerrenda barruko iturriak aipatuta kaleratu dutenez, 100 pertsona baino gehiago zeuden eraikinean eraso egin dutenean. Izan ere, barne desplazatuek babesleku gisa baliatzen zuten. Gauzak horrela eta erasoak eraikina suntsitu duenez, hondakinen azpian hildako gehiago egotea aurreikusten dute. Israelek palestinar iheslarientzako laguntza eta lan bulegoari herrialdean sartzea eragozten dioten bi lege onartu eta biharamunean heldu da desplazatuen babeslekuaren aurkako erasoa. Gabon deizuela guztioi, 15.728 milioi euro. Horixe da Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuetara datorren urtean bideratuko den diru kopurua. Halaxe jakinarazi zuen atzo Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Aurrekontuen erena Osakidetzari dagokio, izan ere 5.000 milioi euro erabiliko dira berau kudeatzeko. Hurrengo urteko aurrekontuak aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzak eta iragarri dutenez, Osakidetzara 5.000 milioi euro baino gehiago bideratuko dira. Recursos económicos para incidir en la reducción de las listas de espera, fortalecer la atención primaria. El año 2025 contaremos con más de 5.000 millones de euros por primera vez en nuestra historia y una inversión en salud por cada vasca y vasco de más de 2.300 euros. Imanol Pradalesek aurreratu du, ia 16 milioi euroko aurrekontu proiektua onartuko dela gobernu bileran eta inoizko handiena izango dela. Lehendakariak azpimarratu du datorren urteko aurrekontu proiektua 3 ardatzen gainean ondu dutela. Osasuna, hezkuntza, etxebizitza eta segurtasuna lehen ardatzean kokatu ditu lehendakariak, baita mugikortasuna eta garraio publikoa ere. Zaintzari eta gizarte babesari lotuta berriz, aurreratu du 78 milioi bideratuko dituztela pentsio osagarrietarako eta 4.000 milioi euro gizartetik baztertuta daudenei laguntzeko. Industria bigarren ardatz gisa kokatu du Pradalesek. Gure herria prestatu behar dugu datozen hamarkadetarako, eta horrek eskatzen dugu
gaur apustu estrategikoak egitea, eraldaketak indarrez eta konbentzimenduz bultzatzea. Zein arlotan, industrian, berrikuntzan eta belaunaldi gazteetan. Eta Eusko Jaurlaritzako lehendakariak iragarri duenez, 1.500 milioi euro inbertituko dira helburu hori lortzeko. 3. zutabea aldiz, komunitatea deitu dio, eta hor kokatu du besteak beste, euskara. Euskararen bizi berritza Jaurlaritzaren konpromisoa dela berretsi du Pradalesek, eta hori aurrekontuetan islatuko dela aurreratu du. Komunitatea josteko lan horretan kultura eta baloreak giltzarriak dira. Kulturak komunitatea eraikitzen du, funtsezko papera betetzen du balore individual eta kolektiboen garapenean eta hoien transmisioan. Kulturarien adierazlerik garbiena guretzat, gure hizkuntza da, euskara, munduan bereizten gaituen altxorra da. Azkenik berretsi du autogobernuan jauzi kualitatibo bat egiteko garaia dela, eta horretarako estatutu berri baterako itun berri bat behar dela. EH Bilduk aurrekontuetarako eskua luzatuta duela berretsi du Peio Otxandianok Gasteizko Legebiltzarrean koalizio sobiranistaren bozeramaile denak. Egonkortasun instituzionalen aldeko aldarria egin du Otxandianok Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldundiei erreferentzia eginez. Uste dugu importantea dela egonkortasun bat izatea, egonkortasun instituzional bat hiru herrialde hauetan. Egonkortasuna ez gelditzeko gauden lekuan, baizik eta eraldaketa posible egiteko. Erretorika bat badago komuna, eta nik uste dut hori ja nabarmena dela. Hizkuntza bat, semantika bat, modu baten edo bestera partekatzen duguna indar politiko nagusiok hiru herrialde hauetan, ez? Denok mintzo gara herri ikuspegiaz, denok mintzo gara zentzu komunitarioaz, denok mintzo gara jauzien beharraz. Elkarrizketarako saio bat egin dugu, edo eskaintza bat egin dugu, eta ez da posible izan orain elkarrizketa saio hori martxan jartzea. PNVk eta PSek ez dute nahi izan, orain artean, EH Bildurekin elkarrizketa saio bat abiatu 2025ko aurrekontuei dagokienez. Zehaztu dugu proposamen orokor hori, herrialde bakoitzaren kasurako, eta baita kuantifikatu ere egin dugu horrek ze aurrekontu probizio izango lukeen herrialde bakoitzaren kasurako. Eusko Jaurlaritzako Ogasun Sailburuak eman du Eusko Jaurlaritzaren aurrekontu proiektuaren berri gaur eta horrekin batera azaroaren 7tik aurrera negoziazio mailan esertzeko deia egin die alderdi demokratikoei, hau da Voxi ez beste guztiei. Negoziazio horietara begira aurrekontu alik eta parte hartzaileenak nahi dituela esan du, baina oposizioari gogoratu dio EAJak eta PSek gehiengoa dutela Eusko Legebiltzarrean eta Jaurlaritzari dagokiola elkarrizketen nondik norakoa lidergoa hartzea. Eusko Jaurlaritzaren lehen xedea da aurrekontu proiektuaren inguruko azalpen oro plazaratzea. Hala, Ogasun Sailburuak ez ditu talde parlamentarioekin elkarrizketak hasiko, sailburuek euren sailetarako aurrekontuen inguruko xehetasunen berri eman arte, eta behin hori eginda ikuspegi zabalarekin eta taktizismo politikorik gabe ekin nahi die negoziazioei. Nafarroako aurrekontuei dagokionez, Gobernua eta EH Bildu 2025ko proiektua negoziatzen dabiltza. Akordioa ia itxita dago eta gaur eta bihar goiza bitarte sinatzea espero dute bi aldeek, ondoren Gobernu Kontseiluan onartu dadin. Nafarroako Gobernua eta EH Bildu aurrekontuen 6. akordioa adosten ari dira. Astelehen arratsaldean egindako bileraren ondoren akordioa ia zehaztuta geratu da. Eta litekena da sinadura publikoa astearte honetan edo aste azken goizean izatea, ondoren Gobernu Kontseiluaren bileran onartzeko. Nafarroako Parlamentuko mailaren eta bozeramaileen batzordearen amaieran, EH Bilduko Adolfo Araizek adierazi du aurrekontuen negoziazioaren azken txanpan daudela. Dokumentuak aurreko urteetan bezala, EH Bilduk ezarritako lehentasun batzuk jasoko ditu. Foru Gobernuak aurrera eramateko konpromisoa hartu baitu. Foru Parlamentuak onartutako ondoz-ondoko 10. aurrekontuak izanen dira, guztiak 2015ko gobernu aldaketaz geroztik. Nafarroak azken hamarkadan bizi duen egonkortasun politikoaren erakusgarri. EH Bildurekin akordioa amaituta,
gobernuak asteazken honetan bertan bidaliko du legebiltzarrera aurrekontuen proiektua. Joan den ostiralean gizarte eragileekin eztabaidatu ahal izan zuena. Azaroaren 21erako aurreikusita dago eskuineko hiru alderdiek, UPN, PP eta Vox, aurkeztuko dituzten osoko zuzenketen osoko bilkura. Abenduaren 9-tik 13 bitartean, zuzenketen eztabaida eginen da batzordean, behin betiko proiektua legebiltzarraren osoko bilkuran onar dadin abenduaren 19an, Gabonen aurreko azken bilkuran. Beraz, EH Bilduren babesarekin, gobernuak gehiengo nahikoa izango du aurrekontuekin aurrera egiteko. Donostian, udal gobernuak gaur goizean eman du ezagutzera 2025erako prestaturiko aurrekontuen zirriborroa. 517 milioi euroko plan ekonomikoa izango du Gipuzkoako hiriburuak datorren urterako 2024an baino 6,76 gehiago. Ogasun eta finantza. Donostiako udalak 2025ko aurrekontu proiektuaren zirriborroa aurkeztu du. Datorren urtean 517 milioi euroko aurrekontu kontsolidatua izango du, hau da 2024an baino 6,76 handiagoa. Aurrekontuak esan nahi dutena oso xumea da. Autobusak zirkudatzen izatea, kiroldekintzak eukitzea, kiroldegiak irikita egotea, kulturetxeak irikita egotea, gizarte laguntzak eskaintzea, parketa dorategi zainduak izatea, gure kadeak garbi eukitzea. Hori da aurrekontu batek jasotzen duen aspektu nagusiena, ez? Horra hiru lehentasun azpimarratu dituen Eko Goia alkateak, inorratzean ez uztea, mugikortasun jasangarria sustatzea eta hiri zaindu eta segurua izatea. Udal gobernuak aurrekontu inbertitzailea diseinatu duela dio ekonomia eta aurrekontu kudeatzeko zinegotzi Kerman Orbegozok. Donostiak aurrekontu soziala, inbertsiogilea eta garraio publikoarekin eta segurtasunarekin konprometitua aurkeztuko du 2025erako. Hainbat inbertsio eta gastu aurreikusten dira 2025erako, baina bat azpimarratzekotan aurretik aipatutako lehentasunez gain etxebizitzaren arloan ere apustu egingo dute. Alokairu publikoaren etxebizitza parka handitu nahi dute. Nola ez, etxebizitza, lehentasun nagusina dugun helburu honek, eta hor, guztira 70 milioi baino gehiago inbertitzea aurre ikusten dugu. Behin aurrekontu proiektuaren zirriborra aurkeztuta gainontzeko alderdiekin negoziatzen hasiko dira, zuzenketak aurkezteko aukera izanik, eta behin betiko aurrekontu proiektua abenduan onartzea espero da. Ikasturte hasi zenetik bigarren greba eguna da gaurkoan Nafarroako hezkuntza publikoan. Gaur goizean sindikatuek Iruñan antolaturiko manifestazioan izan da. Irune Rejano. Hezkuntza publikoko irakasleek beste behin greba egin dute aurtengo kurtsoko bigarrena. Ikastetxetatik zutabeka hezkuntza departamentura igo dira parlamenturantz bideratu duten manifestazio batekin amaituz. Jimenoren jarrera kritikatu dute hezkuntza sailburuak egindako azken proposamenak irakasleen baldintzak eta eskubideak murrizten dituztela gaineratuz. Eskaeren artean, ratioen jeitsiera lineala, lan gainkarga jeistea, soldaten igoera eta eros ahalmenaren berreskuratzea dira azpimarratu dituztenak. Prest agertu dira Jimenorekin biltzeko eta argi utzi dute borrokan jarraituko dutela. Arratsaldean berriro Iruñan manifestazioan parte hartzeko dei egin dute arratsaldeko 5:00. Hezkuntza sare publikoko 3.015 irakasleek 10.670 langilerekin bat egin dute gaur Nafarroko hezkuntza sare publikoan deitutako bigarren greba egunean. Foru gobernuak ohar baten bidez jakinarazi duenez. Beraz, langabeziari emandako babesa 28,2koa izan da, datu horien arabera. Sindikatuek ordez 60-65ko babesa izan duela adierazi dute. Hori horrela, hezkuntza kontseilaritzari proposamen berriak eta serioagoak egiteko eskatu diote negoziazio mailan. Orain arte aurreko legegintzaldian eta orain arte sekula ez dira gurekin eseri negoziatzera. Lehenengo greba egin genuen momentutik eta bigarren greba deialdia egin genuenetik, jada elkartu gara berarekin 3. Hortaz esanguratsua, ez? Mobilizazioak balio izan du mugiarazteko hezkuntza departamentua eta mugiarazteko Jimeno. Guk segitzen dugu eskuak zabalik negoziatzeko, benetan uste dugu hezkuntza publikoak merezi duela jada, bere ordua dela, gehiago inbertitzeko eta dituen arazo kronifikatu horietako batzuei konponbidea emateko.
Nafarroko gobernuak ez ditu aurrekoan bezala adierazpenik egin. Atzo, Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariak kritikoa azaldu zen sindikatuekin. Salatu zuenez, sindikatuek presio jarrera erakutsi dute negoziatzen duten bitartean. Sektorean ordezkaritza duten sindikatu guztiek deitu dute lan uztea, eta besteak beste, ratioen jaitsiera lineala, lan gainkargaritzea eta soldatak igotzea eskatu dute. Goizean pikete informatiboak egin dituzte eta zenbait ikastetxetan gaua eman dute irakasleek protesta gisa. 11etan manifestazioak egin dituzte Iruñan eta Tuteran. Milaka pertsonak parte hartu dute Nafarroko hiriburuan deitutako martxan. Eta horretarako, gobernu bereko kide diren Hezkuntza Departamentuak eta Funtzio Publikoak egin behar dute gurekin negoziaturik eskaera bat horri ere ekiteko. Eta inolaz ere onartuko ez dugunak, bada gure lan eskubideetan murrizketak. 55 urtetik gorako irakasleekin egin nahi izan duten bezala. Hori marra gorri bada denontzat, guztiontzat, zuentzat, sindikatontzat. Nafarroko gobernuak 2025erako aurrekontu akordioa ixtear duela, sindikatuek uste dute euren aldarrikapenak kontuan hartu behar direla. Arratsaldean manifestazioa deitu dute ere Iruñean eta dei egin dute parte hartzeko. Asmoa azaldua zuen erakundeak eta gaur baieztatu du gobernantza diputatu Irune Berasaluzek. Gipuzkoako diputazioak helegitea jarriko du kabia erakunde autonomorako ezarritako hizkuntza eskakizunen alde. Lehenengo astean jakin zen Donostiako epaitegi batek ebatzi duela kabia organismoaren hizkuntza eskakizunak neurriz kanpokoak direla, 2 langileek salatu zuten erakundea oinarrizko eskubideak urratu izana argudiatuta. Ertzaintzak Moza legea aplikatu dio Euskal Herria Bizirikeko kide bati mendian egindako mobilizazio baten arira. Emakumeak helegite bat aurkeztu du isunaren kontra eta horren arira epaiketa izan da. Gaur Gasteizen elkarretaratzea egonda justizia jauregiaren aurrean. Beste behin Moza legea baliatzen duten inongo bermerik gabe militantzia zigortzeko, gelditzen ahalegintzeko. Egitasmo suntsitzaileen suntsitzaileek edozein baliabide darabilte beraien negozioak aurrera ateratzeko. Ezinbesteko da tamainako erokeria honen aurrean altzatu eta aurre egitea, ezein zaintaiaren gainetik. Ez digute balio ingurugiro arazo eta klima larrialdearen sustatzaileek inposatu nahi dizkiguten sasi irtenbide interesatuek. Irtenbidea lurraren defentsan antolaturiko herritarroetatik etorriko da. Gure babes osoa adierazten diogu epaitegian dagoen kideari. Moza legeari ez. Aurkensola Euskal presoa baldintzapean aske geratu da etxerat elkarteak jakinarazi duenez. Solak 16 urte egin ditu preso eta 3. graduan zegoen. Espainiako Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzako epaitegi zentralak ebatzi du baldintzapean aske uztearen alde. Aurrez, Solari gradu progresiboa eman zioten eta maiatzetik 3. graduan zegoen. Sola 2008an atxilotu zuten Iruñean eta 20 urteko espetxe zigorra ezarri zioten armak eta lehergaiak izatea leporatuta. Espainiako zenbait espetxetan egon zen preso 2021an Euskal Herriratu zuten arte. Zehazki Iruñeko espetxera lekualdatu zuten. Iruñeko presoa 2002an ere atxilotu zuten eta 2 urte egin zituen behin-behinean preso eta kokide izatea eta UPNeko zinegotzi bat hiltzea egotzita. Auzitegi Nazionalak baina errugabea zela ebatzi zuen.
Euskal gizartean eraso matxistak normalizatu izana salatu zuen atzo Itaiak Bilbon gauzaturiko agerraldian. Hala talde feministak matxismoaren inpunitatearen aurka borrokatzeko deia zabaldu zuen. Gizarteak eraso guztiak normalizatu egin ditu. Jada ez gaituzta hainbeste harritzen egunerokoan entzuten ditugun albisteek. Eta horrekin batera, matxismoaren aurkako borroka ere apaltzen joan da gizartean. Baina argi izan behar dugu, emakumeok egunero pairatzen ditugula gure bizitzak erdibitzen dituzten erasoak. Eta beraz, indarkeria matxistaren normalizazioaren aurka borrokatzeko beharrezkoa da kontzientziazio lana egitea. Gizartean, normalizatzen ari den kultura matxistaren aurka erantzutea urgentziazkoa da. Indarkeria matxista behin betiko amaitzeko gure politikak ezin dute lege aldaketetara edo erreformetara mugatu. Gizarte osora zabalduko den kontzientziazio lana egin behar dugu. Ideia matxistei aurre egiteko egingo dien indarra antolatu behar dugu. Guztion implikazioa beharrezkoa da. Denon ardura da indarkeria matxistaren aurka borrokatzea. Guztio gara eraso matxistai erantzuteko eta aurre egiteko agente. Matxismoaren aurkako borrokan ekarpena egin nahi duen orori borrokara batzeko eta antolatzeko dei egin nahi diogu. Indarkeria matxistaren aurka kaleak har ditzagun. Beste 6 hilabetez mugetako kontrolak berrezartu nahi ditu Parisek. Datorren azaroaren batean hasi eta 2025ko apirilaren 30 arte beste 6 estaturekin partekatzen dituen muga pasabidetan kontrol iraunkorrak berrezartzeko erabakia jakinarazi die Frantziar estatuak Europar erakundei. Honek Ipar Euskal Herrian ere eragingo du. Euskal Herriko Unibertsitateak Eusko Jaurlaritzarekin batera 40 plaza berri ezarri nahi ditu medikuntzan ikasketak euskaraz gauza nahiko lituzketen ikasleentzat. Eusko Jaurlaritza eta Euskal Herriko Unibertsitateak 2024-2025 ikasturterako medikuntza eta erizaintzako fakultateetan 40 plaza gehituko ditu. Hauek euskeraz izan daitezela eskatu dio Alberto Martínez Osasuneko sailburuak Epa Ferreira EHUko errektoreari. Bi hizkuntzen arteko oreka lortzea da helburua. Gaur egun Euskal Herriko Unibertsitatean eskaintzen diren medikuntza plazen artean 200 gazteleraz diren bitartean 168 euskeraz direlarik. Horretaz gain, hainbat izan dira mahai gaineratutako gaiak, hala nola medikuntza eta erizaintza fakultatearen eraikin berria, Arabako eta Gipuzkoako kampusetan eta Bilboko odontologia klinikan behar diren irakaskuntza azpiegitura berriak, egungo prestakuntza eskaintza eta ikasleen eta irakasleen plazen beharrak besteak beste. Bi erakundeek konpromiso sendoa adierazi dute. Alberto Martínezek bere aldetik etorkizunean herritarrei osasun arreta ematen dietenen bikaintasun profesionala eta giza bikaintasuna bermatzeko gakoa osasunean inbertitzea dela plazaratu du. Gasteizera goaz, Hiriko udalak 50 bizikleta alokairuan jarri asmo dituela jakinarazi baitu. 2025ko udan iritsiko da Gasteizera bizikleta elektrikoak alokatzeko zerbitzua. Oraingoz 50 bizikleta izango dira eta 4 estazioetan egongo dira eskuragarri. Antxo jakituna hiribidean, Leizaola plazan, Iparralde gizarte etxean eta autobus geltokian alegia. Jada Euskal Herriko hiriburu gehienetan aspaldi finkatu zen tendentzia jasangarri hau, Gasteizen ere duela 12 urte planteatu izan zen. Orduan aurrera atera ez bazen ere, oraingoan
EH Bilduk, PSE eta EAJ gobernu taldearekin mugikortasun aktibo eta iraunkorra bultzatzeko lortutako aurrekontu akordioak hau bermatu du. Akordioak 45.000 euroko aurrekontua izango du, 300.000 euro ekimen hau garatzeko aurrekontu negoziatzotik eta 150.000 euro Next Generation Funds Europarretatik. Estazioen kokapena ez da ausazkoa izan, esaterako intermodalitatearekin mesedegarriak dira eta bidegorriekiko lotura zuzena daukate kokaleku hauek. Lerro zuzenean 1,2 kilometro eta 1,4 kilometro tartean aurkitu daitezkelarik. 50 bizikletekin hasiko badira ere, etorkizunean egin daitezkeen zabalkuntzak aztertuko dituzte. Honetarako, birkarga puntuen eta ibilgailuen eragin zein eskariaren inguruko aldizkako ebaluazioak egingo dituzte. Iruzurrezko 3.685 kontratu identifikatu ditu Eusko Jaurlaritzako lan ikuskaritzak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Lekezkanpoko kontratu hauek aldi baterako langile eta aldizkako langile finkoei dagozkie. Eusko Jaurlaritzako lan ikuskaritzak aldi baterako langileen eta aldizkako langile finkoen iruzurrezko 3.685 kontratu antzeman ditu Euskal Autonomia Erkidegoan. Honela, Jaurlaritzak 1.657 jakinarazpen bidali ditu inplikatuta dauden enpresei beren jardueretan iruzur zantzuak daudela jakinarazteko. Kontratu hauek erregularizatzeko hilabeteko epea eman du Jaurlaritzak. Epe hau igaro ondoren enpresek ez baldin badituzte egoera irregularrak konpondu, ikuskatze lanak hasiko ditu Lakuako gobernuak. Jakinarazpenak 267 enpresek jaso dituzte, 345 langilerekin. Jaurlaritzak antzeman ondoren azken 3 urteko egunen 87an langile kopurua ez zela maila jakin batetik jaitsi. Langile finkoen beharra frogatuz eta ez aldi baterako edo aldizkako langile finkoen beharra. Lurraldeka hauetako 37 enpresa arabarrak dira, 162 bizkaitarrak eta 78 gipuzkoarrak. Gainera, 1.380 enpresei jakinarazpenak bidali zaizkie. Ustez, 3.350 kontratutan irregulartasunak izan dituztelako. Izan ere, azken 12 hilabetetan gutxienez 10 hilabete eta erdi altan zeramatzaten pertsonak altan jarraitzen zuten aldizkako kontratu finko batekin. Bai, zuzenean kontratatuta zein aldi baterako laneko enpresen bidez. Lurraldeka enpresa horietatik 211 arabarrak dira. 762 bizkaitarrak eta 417 gipuzkoarrak. Madrilen Iñigo Errejonen aurkako sexu eraso akusazio eta dimisioaren inguruko azalpenak eman zituen atzo arratsaldean Sumarreko buru eta Espainiako gobernuko presidente orde den Yolanda Díazek. Espainiako gobernuko bigarren presidente orde eta Sumarreko buruak agerraldia egin du astelehen honetan Espainiako Kongresuan Iñigo Errejonek bere kargu guztien dimisioari buruzko azalpenak emateko. Yolanda Díazek aitortu du Sumar berandu iritsi dela Iñigo Errejonen kasuan eta barkamena eskatu du. Aunque desde el primer momento en el que hemos conocido estas acusaciones hemos actuado con prontitud y contundencia, sé que hemos llegado tarde y por eso les pido disculpas. Yolanda Díazek azpimarratu du irmo jokatu zutela gertaeraren berri izan zutenean, eta presidente ordea ez dago ados Errejonek bere kargu guztiei uko egin diela iragartzeko alde bakarrez zabaldu zuen komunikatuarekin eta matxismotzat jo du. Lo digo claramente, se llama machismo y esta violencia no tiene cabida en la vida pública en la que saben ustedes que tanto creo, porque no son tolerables los comportamientos machistas ni en la vida pública, pero tampoco en la vida privada. Espainiako presidente ordeak atea ireki dio Sumar epaitegietan Errejonen aurka pertsonatzeko judizializatzen diren kausen kasuan beti ere biktimek hala nahi badute. Ekialde hurbilean Israel pauso bat harago joan da Gazako genozidioari dagokionez. Oraingo honetan Knesetak, Estatu Sionistako parlamentuak, Nazio Batuen erakundeak, Palestinan duen agentziaren lana debekatu du Gazako zerrendan.
92 בעד, 10 נגד. אני קובע כי ההצעה בקריאה השלישית ותיכנס לספר החוקים. כעת נעבור לנושא הבא שעל סדר... מה? לברך, חברת השכל. אתה רוצה לברך? חברת הכנסת השכל כבר הגיעה, אז היא תברך קודם ואחריה. בבקשה. Euskal Herrira bueltan, kulturarlora salto, pasaden ostiralean inauguratu zen Donostiako San Telmo Museoan Donostiaren oroigarri argazki erakusketa. Bertan izan da Udane Arbeo. Galarza argazki bildumaren eskutik San Telmo Museoak Donostia oroigarri erakusketa inauguratu du. Galarza familiaren argazkiak daude bertan eta 40 argazki 8 ataletan banatu dituzte. Orduko Donostia ikus dezakegu 20. mende hasierako argazkiak daude. Erretratuak, Donostiako auzoak, kasinoa edota besteak beste bainauteriak. Galarza Fondo San Telmo Museoa gordetzen duen argazki bilduma garrantzitsuenetako bada. 3000 dokumentu baino gehiago osatzen dute. Batizpa die azetatuak, ez? Gero erabiltzen argazkiak egiteko, baita beirazko negatiboak, ez? Kristalean egizienak, eta gero horrekin batea doa postal asko, beak egiteatzen zuen postalak, eta gero argazki txikitsuak, baita bere garaian beak egiteatzen zuen bezala, eta gero horrekin aparte 5 album familiar, bere familiko hainbat argazkikin daula, eta gero bere objektu pertsonalake bai, negatiboa gordetzeko motxila, kamera eramateko maleta, eta hori dena. Fondoak Gregorio González Galarza eta bere seme Carmelo González Campano argazkilarien lana biltzen du. Haiek posta txartelak editatzen lan egin zuten gehien bat Donostiako irudiak gai nagusi hartuta. Ikuste dugu hemen, 8 atal bezala daude, eta nik esango nuke badala pasira bat ematea, lehengo Donostinez, batizta pasirako 50 urte, 50 baino igual gerra zibila arte dago gehiena, 1910, 20 eta 10, eta, ikusgarria da, ze ikustea nola zan, Donosti ez, jendea eta hola, baina ikustea batizpanetzat urbanistikoki bete nola zan ez, gauza batzuk nola mantentzeien oso antzea, eta beste batzuk batizpa, dizena aldaketa handia, Groseko auzoa, Amara Berri, Loiola, hori dana oso garbi ikustea. Donostiaren oroigarri Galarza argazki bilduma erakusketa Lola Orkajo Kalistok eta Juan Jose Fernández Beobide komisariatua 2025ko urtarrila amaierara arte egongo da ikusgai San Telmo Museoan. Izarrak eta hitzak liburua argitaratu du Carlos Aretxabaletak, idazlerarekin izan da Hamaika Telebista. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Durangaldeko bihotzean, baso eta hitzartean Carlos Aretxabaleta txapel idazlearekin egin dugu hitzordua. Izarrak eta hitzak liburuarekin dabil aratonat, eta liburuaren pasarte bateko paraje batean batu gara. Miresgarriak ikusten. Haude eskalatzaile plazea, paso baten galdute. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Liburuen bildu iten doda 20 historio, askoz gehiago alzirean izin, edo askoz gitxi hau, baina 20 bildu dodaz, eta historio bakotxean, gertan da pertsonaia bat, pertsonaia horreri emoten dutzet garrantzie, baina bere ibilbideari emon bari garrantzie, bere ibilbidean zerreko pasadizo zehatz batik.
lehenango pertsonan kontautez gurotezan. Niri eurik kontautakoak dire, eta nik gero errelatu herriri mondotziet forma apurbet, indodaz jantzi, orrastu, baina originalidadea eurena da. Haude, pertsona horrik lehenengo pertsonan bizi izindeko horretan. Ordu nik indoa nahi zinde apurbet, makillaje apurtxu beti fini, txukundu eta jendeari zabaldu beste ere formatu beten. Baina eurena da meritua. Pertsona honik zeuselan euren ibilbidea ikusite, baina euren nortasuneri heldute be bai erakusten dozkue ez balio piloa, bai. Ez bakarrik eganera mendiega zer ikusia dekiena, pertsona moduen maila pertsonalean alderdi horretan be, pertsonak zoragarriak dire, eta Euskal Herrian alde egin deuriz gauze piloa, euskal kulturaren alde, eta txikimendu oso berezi edeki liburu hontan jasota dauzen pertsonak, ez dire edonor nire ustez. Orduen nik uste dut hor, pertsona batzuk bai ibili nauzen komila artean, amu moduen, haude, euren ibilbidea txalotzeko modukoa da, baina euren izenape garrantzitsu dire eta derrigorrean egon behar ziren hemen, ezta? Gero bada oso pertsona interesgarriek ez ezagunek direanak, eta ostras, gauze asko deki ez esateko. Hor jason eusen be bai. Errelato horien protagonistak Edurne Pasaban, Pou Anaiak, Oiana Azkorbe Beitia edota Alberto Iñurrategi dira besteak beste, euren istorioetan murgildu da idazlea, euren bizitza eraikituten pasadizoetan. Beharrizin bat erantzun behar izin nontzela, eta beharrizin hori izan, noroa zer gurok idatzi, zer inguruan gurok idatzi, nondik gurok tiritu, eta neure buru esan nontzen, gurok idatzi, maite doan horren inguruen. Behar bada, esan lehi, igual, literatura erotikoan apurbet jaioa nintzela, jaioa dinot, etxata okurri duten beste adjetibo hori zentzu horretan, bai. Eskaladan igualen nazain jaioa, baina igual literatura erotikoan apurtxu bet nintzen. Eta, baina, enauen sentitan aparteko zerik ez da. Segidu dut idazten, onja niretzat behar bada, igual proiekturen bat aukin hauen eskuartean ez hauen aurrera urten, ordekoaz nire esku izkribuek. No sea peñan zeuzel publiketan dut, baina gure nauen idatzi benetan betetan induan gauze baten inguruen. Eta, hau da dena, eta holango lekuetan burue martxan ifinten da. Haude, eskaletan ibilten gara, baina gero gure kontuek eta pentsetako aukera aukiten dugu. Eta holango lekuetan, holango ideiek mamurtuten dire eta etorten jakuz. Da orduen egun baten, esan nauen, guztau iten jata piloa eskaletea, guztetan jata piloa mendie, oingoan segaitik ez idatzi mendie edo eskaladan ganean. Eta nik esan, baina nik igual ez teko gauzan dire kontetako, ez da? Neko jaioa ez dakit nazen edo, baina aleginduko naz, dinot Euskal Herri mailan erreferentziak direan edo izin direan pertsona horriri galdetuten. Erronka hori jarri zion txapelek bere buruari, ateak jo eta baiezkoak, ezezkoak baino gehiago jaso ditu. Asko behar bada lehenango gauzea eta batzueko nartute ganera. Izeri lehenango gauzea izin zen interneten begitu. Eta nor da hau? Txapel. Karrosa etxable eta txapel. Eta pentsetan dut igual nire aurretik eineko ibilbideak sineskortasune motzela apurbete handi edo txikia izin arren, baina motzela sineskortasune proiektueri, eta orduan jendeak apostu izagoen, edo beste batzuek ez, kalabazek behi jaso dodaz. Baina kalabazen aurrean be nik ulertuten hauen, haude nor naz ni inoren atea joteko eta pertsona horri sekretu jasoteko, izkiriatuteko paperean, politizin da igual. Hainbat helbururekin hasi zuen Carlosek mendi literaturaren ibilbidea. Pertsona horrin kontau beharrekoak jasoteko. Hori izan lehenengo bat. Haude, torten jata zan burure pertsona batzuen pasadizoak, asko eta asko itxidu da jarzo barik, peneagaz, badinotzut gureko neuke liburu askoz bezabalagoa izin deiten, eta esaten hauen, honik historiak egon behar dire jasota. Haude, mendik eta 20 urtera honik errelatuek lehitea izin behar polite. Ez nigaitik, dinot, edo akordazo itea jendeari, ostras, akordetan jatzu honek zelan izan. Eta hori izin zen lehenango helburua, jasotea, izkiriatutea, metat egin beten gordeta egon diten. Asmoetariko bat bebazan, euskal literatura neurri beten aberaztutea. Haude, mendiko literatura asko idatzi da euskaraz. Mendiko literatura konbentzionalak badekoz bere mugak. Eta liburu honek muga horrik pentsetan dut nik, gain dituten dauz.
mendien inguruen lehiduteko beharrizanadekin gaztek ere, edo be, lehidu deirien. Liburu honek gure dauz arrapau zeuselan erakarri irakurle barri honik. Gaztetxuek aldala, balioetara erakarri. Izarrak eta hitzak liburuaren irabaziak ematea erabaki zuen Carlos Aretxabaletak eta Iñaki Otxoa de Olza zenaren ametsa egi bihurtzen lagunduko du horrela. Beharrik bestekot, jasoteko dinot dirue liburu hau idazte harren. Eta orduenen aurki aukin nagoen zeu zer gure noen lehen. Da, ibili nintzen erakatuten, han eta hemen, eta Baltistanko fundazioa aukin nagoen buruen hasiera baten, baina justo Alberto eta Felizin urratek martxan Alberto kifini zagoena dela urte asko, baina bertan bera geratu zen. Eta orduen topen hauen Iñaki Otxoa de Olza fundazio hau Sos Himalaia. Eta berehala erakarri ninduan, Iñaki beran irudiek. Iñaki Otxoa de Olza izin zen oso alpinista famatue, baina famatu iziteaz gain izin zen oso persona ona. Tamainako persona. Eskalatzaile alpinista baina tamainako persona. Eta bera, metzetarikoa zen, Himalaiako, Nepalgo eskualde konkretu bati, lagundutea, bueltan eroatea. Guk beti jasoten dugu milioi bat errekordu, argazki, lorpen, 8.000ko motxila bete esperientzi, baina zer eroaten dugu gara, edo zeu zer itziten duguan, gitxi badabe, nik ara agindu dut hau. Azkenik, Ruben Lagunarekin akordatu da txapel. Gure konozkio zemon eskerrapide batez, plaza hau edo leku hau erakutsi osten pertsona bati, Rubeneri, liburuan agertan da pertsonea da. Benetan, berak erakutsi ostelako mundu honen, ez baso honen baizik, eta eskaladan alderdi, ez ezagunek iten jatazan alderdi betzuk ezagun hiloztezan, edo erakutsi agertu eztezan, eta plaza honetan oso momentu politeke paseu zinde da salako beraz. Txarrak be baina ona be Eta, hori zen. Elkartasunari debekurik ez lelopean manifestazioa egin zuten urriaren 27an kaleko afari solidarioak taldeak antolatuta Donostian. Hiriko udalaren erabakia arbuiatu nahi izan zuen horrela KAS taldeak. Elkartea aurkeztu eta azken asteetan gertatutako ez hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Ixiar González, KASeko egiako partaidea. Ongi etorri, Ixiar. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri gaurkoan Hamaika Telebistan izatearren, duela astebete jaren 21ean zuen elkartearen kontrako elkarretaratze bat antolatu zuten, eta horrez gain Donostiako udalak jardun komunitarioarekin jarraitza debekatu dizue. Egoera kontuan izanik zer modu zaudete? Asteoa oso intentsua izan da, eta gora beratsua, eta horrek nekea eta buruko mina sortzen du, baina aldi berean sendotu eta ere sentitzen gara elkartasun handia jasotzen ari garelako eta aurrera egiten ari garelako, ez dugu etenik egin afaria banatzerakoan. 27ko manifestazioan ere elkartasun uholdea izan zenuten Donostiako manifestazioan, konta iguzu pixka bat, nolako erantzuna izan du herriak? Erantzuna, kalean ikusi da, ez da. Azkenean, lo que no se cuenta de Donostiak lotura zuzena egin nahi izan du segurtasuna eta kaleko afari solidarioekin, eta hori ez da horrela, eta nik uste jendeak hori ulertzen zuela aurretik ere, eta babes horrek hori adieraztera darama, ez da. Horrelako zerbait jasaten duzuen lehenengo aldia da? Konzentrazioa banaketa gunearen ondoz-ondo, lehenengo konzentrazioa zen. Lo que no se cuenta de Donosti telegramean, uztailak geroztik, KAS
jomugan dago, eta, ez dakit, irainak eta mehatxuak eta grabazioak eta bestelako ekintzak bai jasaten ari gara, baina konzentrazioa lehen aldia zen bai, astelenean. Sare sozialetan beraz, jaso izan duzue bestelako iritzirik edo kontrako iritzirik, baina presentzialki lehenengo aldia da zen beraz. Jende askok orain arte zuen elkartea ezagutuko, nola aurkeztuko zenuke kaleko afari solidarioak elkartea? Bada ekimen herritarra edo hiritarra, voluntarioa, eta afari bero bat eskaintzen duena kale egoeran dagoen pertsona orori, izan migratzailea edo izan bertakoa. Eta, jaio zen 2020ko azaroan, Aldezarreko plaza berrin azaldu zirelako pertsona batzuek han lo egitera, eta bizilagunak jetxi ziren eta galdetu zieten ia ze behar zuten eta erantzun zuten afari bero bat. Han bildutak zeudenak 9 bat ziren 2020 hartan. Gaur 250 pertsonatik gora daude Donostiako kaleetan etxerik gabe. Orduan, 4 urte luzeak dira eta 4 urte hauetan bilakaera hori izan da. Migrazio fenomenoak dira markoa, eta horren baitan handitu eginda Donostiako kaleetan bizirauten duen pertsona kopurua. Ezinbesteko behar bat betetzen duzuela esango zenukete beraz? Bai, gustatzen zaigu nabarmentzea bai dela premiazko, oinarrizko premia bat da, gosea, baina aldi berean elikadura bada giza eskubide bat. Eta orduan ikuspegi horretatik jarduten dugu. Horixe kontuan izanik, gertaeretara itzuliz, esan bezala urriaren 21 kasen kontrako elkarretaratzea egin zen, Donostiako PPko 3 zinegotzik hartu zuten bertan parte, nola baloratzen duzue parte hartze hau? Hor pixka bat zuzenketa edo egingo dut kasen kontra leloak ez zioen, kasen kontra zenik. Argitu zala segurtasunaren alde, bai? Hortikan aurrera banaketa gunearen ondo egitea eta banaketa egitea lortu genuen, baina ordua aurreratu egin genuelako, saiesteko konfrontazioa badakigu pertsona horiek hori bilatzen dutela eta hori nahi dutela, eta gero jende asko bildu zen, ez zuten baimenik konzentrazio hori egiteko, ertzaina inguruan zegoen, baina ez zieten debekatu, eta hortik aurrera ezin ziurtatu eta esan nola piztu zen su hori ez bainengoenan. Sua piztu zen alare, eta zuek konfrontazioa ekidi nahi duzue zute horren aurrean? Bai, guztiz, zeren ulertzen dugu pertsona horiek hori nahi dutela, beraiek beraiek egiten dutelako lotura migrazioa eta segurtasuna eta orduan baliatu nahi dute liskar hori beraien helburura iristeko, ezta? Eta orduan guk gure egitekoa ez da hori eta beste modu batzuekin aurre egingo diegu, baina ez liskarrekin. Gainera, aipatutako elkarretaratzaren ostean, neurriak hartu nahi izan ditu hiriko udalak, egia auzoan zuen jarduna egitea debekatu dizuete, nolako harremana izan duzu udalarekin orain arte?
bueno, 4 urte daramazkigu eta 4 urtetan, gutxi gora bera, hau ere ez da zuzena izango, 4-5 alditan bildu gera Donostiako udalarekin eta aldi guztietan kasek problematika kontestualizatu du migrazioen fenomenoaren baitan eta, gosea edo elikaduraren eskubidea gaia konkretua, da gure ekinbidea, baina eta ekinbide horretarako eskatu dugu gutxienez jantoki sozial bat irekitzea, baina aldi guztietan testuinguru horretan gure ikuspuntua zabaldu dugu eta adierazi dugu pertsona hauei laguntzeko esku hartzea integrala izan behar duela, ezta? Zeren kale egoeran daude, asko buru osasun arazoak dituzte, kontsumo arazoak dituzte, eta guztiz gizarte zerbitzuetatik at daude, ez danak, baina bai batzuk. Orduan, 4-5 aldi horietan helarazi dugu ikuspuntu hori. Eta bilera horietan jaso dugu, Donostiako udalak badu bere estrategia eta estrategia horren baitan jarraitzen dute eta ez dituzte edatu egoerak eskatzen duen haina dituzten zerbitzuak. Esan nahi dut, egon badauzka zerbitzuak, baina ez dira nahikoak. Kale egoeran asko zere pertsona gehiago daude gaur egun. Egoera oso zailak bizi dituzten pertsonak daude kalean, pertsonak, azpimarratzekoa da hori, finean eskubideak izan beharko luketenak. Egoera kontuan izan da, nola jaso zenuten debeku honen berria? Debeku honen berria jaso genuen aste artea, ez dakit ze zenbakia zen, 22, uste dut, ahozko komunikazioa, ahozko jakinerazpen bidez, udaltzaingoa gerturatu zen, banaketa gunera, eta ahoz adierazi zigun urrengo egunetik aurrera bertan ezin zirela afariak eskaini. Ez ziguten entregatu inongo idatzizko komunikaziorik, hortaz ez genekizkin arrazoiak ere zeintzuk ziren. Eta horrela, urrengo egunean, kasek erabakizun bertan afariak ez banatzea eta Gipuzkoa plazara joan ginen. Era berean gainera, Donostiako segurtasun zinegotzi Martin Ibabek adierazi zuen afariak debekatzeko arrazoi bakarra eta esklusiboa inguru horretan gertatzen ari den segurtasun arazoa dela. Nola baloratzen dituzu hitzok? Balorazioa baino, bai guri hori ere ostiralean eduki genuen bilera bat, eta bai jaso genuen baita ere azalpen berdinak jaso genituen, azken 6 hilabetetan egin dituzten eragiketa, ez dakit esaten den polizialak kontuan harturik, erabaki hori hartzea erabaki zutela. Guk helarazi genien egunak 24 ordu dauzkela eta afaria ordu erdi bateko kontua dela eta segurtasuna, galdera ere egin genien, ez? Ia afari bat ematea ustearekin uste duten segurtasuna areagotu egingo dela, ez da? Kasek ez du inoiz ukatu eta ez du inoiz ukatuko problematika bat dagoela eta arazo egoera dagoela. Baina kasek argi utzi du ez dela arazo egoera horren eragilea, ez da izango soluzioa, eta soluzio horren alde eta soluzio hori aldarrikatu du bilera guztiotan. Soluzio hori integrala da eta instituzio mailakoa da, dimentsioa
bestelakoa delako. Problematika honen tamaina bestelakoa dela esan genezake eta zuen egin beharra edo zuen helburua beste bat dela, finean afaria ematea behar duenarentzat. Debekua kontuan izanik zer egin asmo duzu orain? Bueno, beste gune batera joatea erabaki dugu, behinik behin aste honetan Gipuzkoa plazan egongo gara, eta datorren astetik aurrera ikusiko dugu ia beste auzo batean edo gertuago beste gune egokiago bat topatzen dugun. Baina ez da erreza, zeren estalia izan behar du gutxienez. Euria egiten duen egunetan biltzen den jendeko burua ez bustitzeko, eta Donostian ez daude hainbeste leku estaliak publikoak direnik, orduan ez da simplea topatzea. Negua datorrela gainera kontuan izanik zailtasunak etorriko dira baita ere? Bai. Hotza eta euria eta azkenean pertsona hauek kale egoeran daude 24 orduz. Orduan, batzuk prestakuntza egiten dute, edo gaztelania ikasi, edo formazioa, eta baina egoera oso kaskarrean daudenak, horiek ezerezean daude egun osoan, hortaz, aurre ikusi daiteke arazo egoerak okerrera egin dezakela. Azkenik, elkarrizketa borobiltzeko, zer nabarmenduko zenuke? Nabarmenduko nuke, pixkat udaletxean nabarmendu genuena pasaden ostiralean, ez? Eta da, kas ekimena bera dela nor, eta nor horretan biltzen geran kideak kolore haunitzekoak gara, eta kas irekia da, komunitarioa da, kolektiboa da, eta inklusiboa da. Eta nabarmendu nahi izan genuen, edo helarazi nahi izan genuen, balioan jartzeko ekimena, eta ez itotzeko edo ez hiltzeko balio handia duela iruditzen zaigulako. Azkenean pertsona kopuru bat handia eta inguruan laguntzen duten pertsona anonimo eta denda txiki eta eskola handi daude, eta pixkanaka sare bat edo behintzat geroz eta gehiago gara, eta azkenean albo batera uzten ditugu gure diferentziak eta espazio komun horretan dagoen ekin bide hori horretara bideratzen ditugu ahaleginak. Eta, iruditzen zaigu gaur egun balio handiko ekimena. Ixiar, mila esker zuen ekinbidea aurkeztearen eta azkenengo berriez mintzatzearen, ea laster berririk badugun. Mila esker zuei eta jarraituko dugu. Gure etxean 11 telebistan ekoitzitako saioei dagokionez, ostiral honetan argitaratuko dugu bizi musika saioaren atal berria. Ez galdu. Heldu gara amaierara, informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian edo kuskuxatu gure sare sozialak. Bihar arte eta ongi izan.
Música